Gaxe gabon, dena prez dago, Kartuja estadioan, kopako finalari ekiteko. Barcelona eta Atletik dagoeneko zelaian dira, beroketarik eta egiten, eta badira berrikuntzak edo nobedadeak hamaikakoetan. Atletik dago kionez, Juri, ez du jokatu baziratik, bere ordez Valencia harikora, hariko da, eta beste gainontzean, aurre biztago guztiek, ekingo diote partidari. Barcelona dago kionez, hiru atzelari den aldeko apuntza egin duron altumanek, ingeza izango da hirugarren atzelaria, eta aurrean, Dembele izango da jokatuko ezkena, bere ordez, Griezmann hariko da. Izan da bezala, ordu erdi portatxe falta da. Finala batzeko, dena prestago, eta ea gaur atletirek, bere maila honena ematen duen eta kopa etxera ekartzen duen.